Milioika urtetan, itsasoak koralezko mendi hauek eraiki zituen. Duela hamarkada gutxi batzuk, gizakiak kanalean ireki zituen. Harria, zementua, garapena bilatuz. Gaur, harriak arnasa hartzen du berriro. Harrobia hemen dago, geldi. Baino jada ez da hondamena, babeslekua da. Arrakalen artean, bizitza itzuli da. 1971an esplotazioa hasi zen, 1986an isiltasuna. Baino inoiz ez zen iritsi agindutako zaharberritzea. Guk orbainak sendatzearen aldeko apustua egin dugu. Atxarte eredu izan daiteke Euskal Herri osorako. Natura eta memoria industriala elkarrekin nola bizi daitezken erakusten duen adibide bat.